¿Empiezo? Tengo el pelo bien. Estás... En cámara me lo miras, por favor. No, yo estaré feísima, chaval. Es que el pelo cómo cambia, te cambia todo, Pero vamos a poner dentro de 5 años. Pero... Subir este vídeo diciendo que estaba fea. La está más falsa. La puta fea de Johnny. ¿Qué está grabando? Kaixo, ongi etorri berriro ikusi arte elkarrizketa programara. Gaur Jon Amezaga gonbidatu dugu. Bera 19 urte ditu eta 12 urterekin atletikean jolasten hasi zen. Eta 17rekin lehenengo taldean jolasten hasi zen. 17 urte azpiko munduko txapelduna izan da eta 19 urte azpiko Europako txapelduna izan da. Ongi etorri, Jone. Eskerrik asko. Hasi baino lehen, Kolonbiatik heldu zara egun gutxi duela eta kontatu mesedez ere egin duzunan eta zelan, badakigu agian ez oso ondo, baina bueno, zelan. Bai, bueno, pizka bat triste galdu genuelako kuartos de finaletan, baina bueno, oso esperientzia polita izan da, 20 urte azpiko txapelketa mundiala jokatu dut, eta bueno, oso polita izan da, ja irabazi nuen 17 urteko txapelketa Indian, eta aurten Kolonbian egon gara, esperientzia oso polita izan da, gauza asko ikasi ditut, baina bueno, ja bueltan nago. Bai, eta lehen esan dugun, azkenean ez duzu irabazi, baina ara heltzera bada lorpen oso ona. Bai, izan duzuna. Esperientzia bikaina, azkenean bakarrik hor egotea eta mai horretan jokatzea, azkenean kirolari batentzako oso importantea da eta horrekin geratzen nahi. Eta oso pozik, bai. Honekin erlazionatuta eta zure lorpenetako bat Indiako mundiala irabaztea izan da. Eta adibidez Indian eta Kolonbian eta munduan zehar ibiltzeko dituzun aukeren adibideak dira hauek. Zer suposatzen du horrek zuretzat hori aukera horiek izatea? Niretzat izan dira oportunitateak beste kulturak ikusteko, pertsona azkenean pertsona berriak ezagutzen ditut, baina batez ere gehien gustatzen zaidana da nire lagunekin han egotea eta haiekin konpartitzea eguneroko lana eta esperientzia osoa eta hango gauzak elkarrekin ikustea. Eta, 19 urte dituzu eta oso gaztea zinen eta taldeko gazteentako bat zara. Ze abantaila eta ze desabantaila ditu hori zuretzat? Azkenean helduen beste rol ezberdina daukagu, txikiak ez gara hain ez erresponsableak, baina haiek daukate rol importanteena, baina azkenean zelaian guztiak berdin du urteak, zeineko zaren, eta ezke berdin da, guztiak ondo harreman oso ona daukagu, eta oso pozik nago. Eta zer da futbolak ematen dizun gauzarik garrantzitsuena zuretzat? Egunero joaten naiz entrenatzera, azkenean nire lana da, eguneroko lana da, baina gustatzen zaidan, orduan oso pozik nago lan hau izaten, eta niretzat asko disfrutatzen dut bestela ez nuen egingo. Orduan futbola gehien ematen didana da batez ere jendea, ezagutu dudan jendea, nire taldekideak, eta gero ezke gauza asko ikasten ditut egunero, bai futbolezkoak, baina horrez gain kanpoan egoten naizenean, edota bizitzako gauzak, edo entrenatzaileak kontatzen didaten. Azkenean lan bat bezala ikusten duzu, baina agian oso intensoa edo asko gustatzen duen lana. Eta, gauza honak aparte, maila honetan jokatzea dedikazio oso handia behar du, eta azkenean agian zuk ez duzu zure adinekoak duten bizitza berea.
faltan botatzen duzu zerbait zure lagunak agian bizitzen dutenak eta zu beste aukera batzu dituzu, baina ezin duzuna izan. Ja, batzuetan pentsatzen dut, baina uste dut azkenean konpentsatzen dudala futbolean bizitzen dudanarekin. Orduan, batzuetan argazkiak ikusten ditu, nire lagunak festan edo asteburu bat hortik, baina gero pentsatzen dut eta haiek ez dute bizitzen, nik bizitzen dudana nire adinarekin. Orduan, beste aldetik pentsatzen dut nire gustokoena da futbola eta ez nuen aldatuko. Eta, etxean laguntza izan duzu, zelan ikusten dute haiek hori zure lana, eta zer pentsatzen dute zure bizitzari buruz, zure bizitzeko modu? Nire familia asko gustatzen zaie futbola, batez ere nire aitari. Baina hortik atera duzu. Bai, eta nire nebare, eta, txikitatik jokatzen, hasten nintzen jolasten, baina 17 urterekin ja oso azkarra llegatu zen, profesionala izaten hasi nintzelako, eta, nire gurasoak izaten zidaten, batez ere disfrutatzea. Inoiz ez diate presioa jarri, ez da ezer esan txarra, batez ere disfrutatzea eta ondo egitea. Agian haiek normalizatu dute pizka bat beste lan bat bezala edo? Bai. Eta, orain unibertsitatera pasatu zara, baina orain arte egin izan behar duzu batxilergoa eta rigorrezko hezkuntza. Nola egin duzu bi gauzak aldi berean egiteko eta ikasketak ateratzeko? Ez da izan erraza. Lehenengo batxilergora arte egon nintzen hemen Zallako jendearekin eta hori, baina ja bigarren batxilergoan joan nintzen arratsaldeetan egitera Bilbon, nire taldeko beste batekin, oso txikian ginen eta goizetan entrenatzen genuen. Orduan, joan behar ginen goizetan entrenatzera, egiten genuen Lezaman, eta gero azkar ikastera, eta izan zen oso gogorra urte hori. Eta hau izan da, lehenengo taldera pasatu zinean? Bai, hori da, 17 urterekin. Eta zein oroipen edo zein anekdota daukazu edo nabarmentzen duzu zure futboleko ibilbidetik? Izango nuke nire lehenengo urtea atletiken, horren nabarmenduko nuke mundiala, Indian, irabazi genuena. Izan zen super polita eta batez ere irabazi genuelako. Eta oroipen oso ona daukazu horretaz, ez? Bai. Eta futbolarekin zer ikusia ez duen beste etorkizun batean ikusten duzu zure burua edo hori ikusten duzu zure etorkizuna bezala? Oraindik oso gaztea naiz, gustatuko litzaidake futbolean egotea betirako, baina ezin da. Orduan, banago ikasten publizitatea, eta ez dakit agian horretan lan egingo dut edo ez, baina oraindik ez dakit. Ez duzu argi, baina ez da zure lehentasuna argi izatea ere ez? Ez, ikusiko dut. Oso ondo. Eta, gizonezkoen futboletik oso urrun dago oraindik emakumezkoen futbola, baina argi dago bilakaera handia izan duela. Nola ikusten duzuzuk kirol honen etorkizuna? Uste duzu aurrera egiten jarrituko duela edo nola ikusten duzu? Bai, esan duzunez, pentsatzen dut eta nire taldekide guztiak pentsatzen dugu oso urrun dagoela. Orondoan daukagu gure atletikeko mutien taldea eta pauso asko faltatzen dira oraindik hori berdintzeko, baina ere pentsatzen dut hasi nintzenetik pauso oso handiak egin direla, adibidez orain Kolonbian, oso estadio handietan jolastu dugu eta 20 urte azpiko neskak gara oraindik, baina beteta zegoen. Orduan hori pentsatzen dut adibidez ez dela ikusten duela 10 urte.
pizkanaka, hobetu du. Bai, aurrera egiten duzu, Bai. ez, eta agian Kolonbiakoa izan da adibide bat. Bai, adibide bat. Eta, bueno, esan futbolean edo zure bizitzan dituzun hiru erreferente, hiru pertsona zure adibideak direna. Futbolariak esango ditut. Emakumezkoetan Graham Hansen da, aurrelaria dela eta baina batez ere txikitatik Cristiano Ronaldo da nire idola. Jendeari ez zaio gustatzen, baina niretzat hoberena da. Batez ere bere burua eta nola entrenatzen duen modua. Oso ondo, eta amaitzeko, eta beste egunean entzun nuen irratian, zurekin hitz egin eta gero justu esan zuten gaztean, atletikarekin 2027 urte arte berritu duzula. Eta beraz, lehenen esan dugu, argi daukazu urte horreraino zure bizitza izango dena, hori berritu duzu. Baina zer uste duzu dagoela zure zain urte hori eta gero? Ez duzu berriz berrituko duzula edo zer ikusten duzu? Ez que oso urrun dago, oraindik, pentsatzen dut gauza asko gertatu aldirela, hemendik 27ra helduagoa izango naiz, ez dakit atletik nola egongo den, baina niretzat atletiken jokatzea bada amets bat da, eta oso pozik nago, orduan orain segituko dut disfrutatzen eta atletiken gauzak ondo egiten. Oso ondo, mila esker Jone, eta ikusi arte. Ikusi arte.